Bueno, PPren gobernuak dekretu bidez eginiko lan erreforma hau, lan eta gizarte eskubideen aurka eginiko erasorik bortitzena da. Helburu garbia dauka lan erreforma honek. Enplegua, soldata eta lortutako baldintza eta eskubideak errotik desagerraraztea. Eraso hau ez da batean erabakitako gauza bat, baizik eta aspalditik datozen erasoen gehigarri bat da. Aspaldi genioen guk, abian zeuden politikak ez baziren aldatzen, okerrera joko zuela, eta politikarien politikak aldatzeko eskatuz, Euskal Herrian, makinak greba orokor egin ditugu. Baita alternatibak aurkeztu ere. Ez da gauza greba orokorra bakarrik egitea, baizik eta alternatibak ere aurkeztu genituelako beraiei politikak aldatzeko. Bueno, argi eta garbi geratu da behintzat, gobernuan dauden agintariek enpresa handien, bankuen eta komunitarien meseetara makurtzen direla. Lorturiko eskubide guztiak ezabartu eta gizartearen gehiengoa txirotasunera bidaliz. Krisi erabiltzen dute aitzakitzat, gizartea izutu eta bide batez urte luzetan lortutakoa kentzeko. Gezurra da, esaten dutenean, eskubideen murrizketak eginez krisiari aurre egiteko hartu beharreko bide bakarrik direla. Baita ere gezurra da, kontratuen malgutasunak enplegua sortuko duenik. Guztiz aurkako ekarriko gaitu. Kaleratzen merkatuak izango dira eta horrek langabezi tasa areagotu egingo du. Lan erreformak langileen estatutua errotik aldatzen du. Kaleratzeko garaian, ordaindu beharreko indemnizazioak, soldate mantentzeak, gaixorik egoteko eskubidea, kaleratzeko arrazoiak, espedienteak edo ereak aurkezteko garaia, hitzarmen kolektiboaren babesa, lan kontratuen araudia eta bar luze bat. Lan erreformaren ondorioak latzak dira eta gainera ez dira hemen amaituko. Lan baldintzen erreforma prozesu sakon batean murgilduta gaude eta etorkizunean erreforma gehiago eta murrizketa gehiago barkatu eta erreforma gehiago egingo dituztela iragarri digute. Baita greba eskubidea murriztu ere. Krisiagatik hartu beharreko neurriak direla deritzote behin eta berriz, baina jakin badakigu murrizketa eta aldaketa kaltegarri guzti hauek geratzeko etorri direla. Hamarkada luzeetan gure aurreko jendeak asko kostata lortutako eskubideak hilabete gutxiren barruan ezabatu nahi dituzte. Honen aurrean mobilizazioa besterik ez zaigu geratzen. Hau guztiagatik, elak ez du txirotze kolektibo honen konplize eta lan eta gizarte eskubideen aurka egiten ari diren lapurretan partaide izateko asmorik. Eskubideen horreketa prozesu honetan, agintariek gastu sozialaren aurka jo dute. Makina atzende, langabeziara eta pobreziara kondenatuz. Bien bitartean, politika fiskala bidegabeaz, baliatzen dira aberatzen diren enpresa handi, banku eta ekonomilarien privilegioak mantentzeko. Testuinguru honetan, gure sindikatuak aspaldi erabaki zuen ez etxitzea, eta elkartasunen politiken alde borrokatzea. Bide bera konpartitzen dugun hainbat eragileekin batera, lan amankomun bat egiteko ateak ireki zaizkigu, eta horiek jorratzen jarraituko dugu. Arrazoi ugari ditugu, eraso hauen aurrean grebara joateko, baina ez da izango erresistentzia borroka. Alternatibak badaude eta aspalditik gabiltza horien alde borrokatzen, eta bide horretan jarraituko dugu, baita martxoak 29ko greba orokorrean ere. Gizarte politikak aldatzeko, botere esparru guztietan baitago aukera. Gure eskualdean, Buruntzaldeko eskualdean, elak hainbat ekimen eramango ditu aurrera. Greba orokorra arrakastatsu izan dadin. Ezinbestekotzat ikusten dugu, greba orokorra egiteko arrazoiak gizarteraztea. Ez dira lan esparrura mugatzen diren erasoak soilik. Gizarte osoari eragiten dioten erabaki hauek, familien txirotze eta babes sozialen suntxiketa dakartzate. Aurrera eramango ditugun ekimenen artean, kotxe karabanak, batzar orokorrak, langile batzarrak, antokitako batzarrak eta herri batzarrak izango dira, besteak beste. Eta nobedade gisa guretzako herri batzarra antolatu dugu Buruntzaldeako langile, langabetu, ikasle, erretiratu eta nahi ororentzat martxoaren 21 batean
elak erran duen egoitzan. Bi batzar izango dira, bat goizeko 10etan eta beste arratsaldeko 6etan. Usten dugulako arrazoiak azaltzeko garaian ezinbesteko dela gizarte osoa. Eta amaitzeko, gure eskuetan dago, gure eta gure ondorengoen baldintzak hobetzea eta jasaten ditugun erasoen aurrean mobilizazioa egitea besterik ez zaigula geratzen azaltzea. Beraz, elak Buruntzaldeko biztanle guztiei martxoak 29ko greba orokorrean orokorrarekin bat egitea eta parte aktiboa izateko deia luzatzen dieta. Nahi dugu oso garbi jarri, oso garbi utzi eta azaleratu. Euskal Herriko langilegoak behar duen alternatiba bezala presentatzen bai dugu burujabetza. Garbi daukaguna da guk eraiki beharreko Euskal Herria hortan langilegoak behar duen justizia sozial hori eraiki beharra daukagula eta hori burujabetza egin dezakegula. Hortaz, martxoaren 29a begira, Buruntzaldeako lapek hainbat ekimen prestatzen ari da. Besteak beste, esan, gaur hemendikan joan da, egingo dugula, Lasarte Horian udaletxe aurrean konzentrazioa. Gero, esan, nahi dugu zabaldu, martxoaren 23an, Lasarteen manifestazioa antolatu dugula. Arratsaldeko 7etan, Okendo plazatik aterako da martxoaren 23 ostialen egingo dugun manifestazioa. Eta gero esan martxoaren 27an ere Hernanitik hasita eskualde osotik igaroko den kotxe-karabana antolatu dugula. Guzti hau noski, lantoki, taller eta enpresa ezberdinetan osatu egin eta aurrera emango diren ekimen, batzar eta atxikimendu eskaere gain. Egun konkretu hauez gain ere, esan beharra daukagu eskualdean osatzen ditugun herrietan gainontzeko eragile sozial eta politikoekin harremanetan hasi garela beste ekimen batzuk martxan jartzeko. Eta horretaz gain, martxoaren 29an herrietan grebari babesa emateko ekimen eta mobilizazioak antolatzeko martxa jarritu dugula